Egunon eta eskerrik asko etorri zaten guztioi. Gaurko prentsaurrekoaren helburua liburu hauxe aurkeztea da, Gipuzkoako herrien izenak, lekukotasunak eta etimologia. Ta nerekin batera euskaltzain burua den Andres Urrutia, Patxi Salaberri euskaltzain osoa eta Luis Mari Zaldua euskaltzain urgazlea. Ba, zergatik liburu hau euskaltzaindiaren lan mardul baten ondorio dalako. Gainera, Patxi Salaberri eta Luis Mari Zaldua euskaltzaindiako onomastika batzordeko kide die eta egileak dira. Gipuzkoako herri auzo eta elizatetako toponimia nagusi da aztergai liburu honetan aztertzen dena. Eta atarikoan, hemen dedikatorian jartzen du Euskal Herriko eta Euskal Herriaren bihotza den Gipuzkoari. Egia esan, Gipuzkoa delako euskararen herrian erdigunea eta gu dauzkagun datu soziolinguistikoen arabera, ba leku privilegio handikoa dela esan genezake eta lanjardunerako eremu oso atsegine izan daitekela arrakasta lortze aldera euskararen biziberritzean, ezta? Baina euskararen erabileraren biziberritzean behar deguna da ikerketa zientifikoa eta datu zientifikoak eta hori gure akademiak eskaintzen digun lana da. Eta datu horiek idatzita, aztertuta eta ikertuta jasota egotea euskararen normalizazioari begira funtsezkoa irutzen zaigu. Beraz, zorionak euskaltzaindiari eta bereziki bi egile hauei. Ondare eta histori aberatsa erakusten digu Gipuzkoako toponimiari buruz eta esango nuke euskaldunok badugula zen edo kuriositate edo jakin nahi bat, ez? Ez da goela izan beharrik oso aditua, ba norbeak bere herriaren izenaren gainean jakin minoi izaten duelako edo bere etxearen izena edo bere kalearen izena, bere inguruko soro eta basoen izenak askotan dira ba tertulia gai, ezta? Beraz, herria maitedun eozeinek estimatuko duen lana bilatuko du honetan. Ta beraz, eskerrik asko, euskaltzaindiari berriro, zorionak eta Andres Urrutiari emango diot hitza. Mila esker zuri, Garbine. Egunon guztioi, eskerrik asko ona etortzearen. Eskerrik asko baita ere zuei bioi, egilioi, aukera hau eskaintzen diguzuelako. Bestea beste, Gipuzkoako herrien izenak, lekukotasunak eta etimologia, Patxi Salaberri eta Luis Maria Zaldua. Liburu hau, liburu nik esango nuke ez bakarrik mardul, espada liburu eder hau aurkezteko. Aspaldikoak dira, sortzetik bertatik datoz, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Euskaltzaindiaren arteko harremanak, kolaborazio harremanak. Eta nik esango nuke mendeurrena bete dugula euskaltzaindiaren ikuspegitik gaur egiten dugun honek berresten duela aspaldiko kolaborazio hori. Beste kate begi bat da, kate luze horretan, eta ni seguru nago kate luze horretan jarraituko dugula. Eta jarraituko dugula, uste dugulako hizkuntzaren eta herriaren aldeko konpromisoa garrantzitsua dela. Bai, euskaltzaindiaren ikuspegitik eta nola ez Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik. Beraz, eskerrik asko aukera hau ematearren. Ze esango nukenik, euskaltzaindiaren tzat garrantzitsua dela liburu hau, baina hau esango dut, liburu hau beste nun baitetik datorrelako. Hau da, ez da liburu soila, ez da liburu isolatua, bai Patxi Salaberrik eta bai Zalduak aspalditik lanketan ari direlako, jorraketan ari direlako, onomastikako gaietan. Eta azpimarratuko nuke, eta hala esaten dut gainera liburuaren hasieran, onomastika modu askotan egin daiteke, eta modu bat izan daiteke in vitro, hau da, teoriak eta teoriak eta teoriak eta teoria horren arabera bestelako usteak, batzutan uste horiek ustelak izaten direla. Baina hemen egiten dena ez dela bakarrik in vitro, hau da, in vivo, hau da, onomastikak, hau da, etimologiak zertarako balio duten eta zer nolako balio duten guretzat eta gizarte osoarentzat.
Tresna berriak ekartzen digu o ekartzen dizkigu honek, eta tresna berri horiek erabiliko ditugu. Edukiaren ikuspegitik ere berritzailea da, eta niretzat, eta hori oso argi esaten diet bi egilei, jarraipena eskatzen duena. Nik beti esaten dut, lan bat aurkezten dugunean, oso ondo, datorrela, hemen dugu gure artean, baina honek eskatzen du jarraipena. Eta seguru nago gainera, bi egile hauek jarraipen horretarako prest daudela. Eta detaile txiki bat, bakar-bakarrik, uste dut gero Patxi Salaberrik horretan sakonduko duela, ba gaur egingo dugun aurkezpena, oker espaldin banago, olako liburu baten aurkezpena egingo dugu modu aldi bereko aurkezpena. Alde batetik izango dugu paperezko edizioa, eta bestetik baita ere gaur jarrita dagoia Euskaltzaindiaren webgunean guztion eskura eta guztiontzat kontsultagai izan dadin. Besterik ez, zuei bioik eskertu, zuri esan ba, eskerrak eta kolaborazioan jarraitzeko, zuei gaur gurekin egotearen berriro ere eskerrak, eta orain hitza du Patxi Salaberri edo zein... Bai, oso ongi. Eguardion dizuela, sarreran diogunez, obra baten tituluak lanaren funtsa biltzen du. Atik, ez beti mami osua, horren laburpeen gisakoa edo baizik. Horixe da, solasgai dugun liburuaren izenburuari gertatzen zaiona, Gipuzkoako herrien izenak ez ezik, auzo askorenak jasotzen ditulako. Gurearen moduko herrialde batean, auzo zer den eta zer ez den zehaztea batzuetan erraza izan ezarren. Adibidea jartzeko, Astigarreta populazio entitatea, auzo, leku, hiri, elizate, herri zein kontzeju gisa aipatzen da ustu ditugun idazizko iturrietan. Hain zuzen, hori izan da, liburua atontzen asterekin batera, gainditu behar izan dugun aurreneko oztopoa, udaletik behitiko zein populazio entitate sartu eta zeinez erabaki beharra. Agiritan ikasitakoaren argitan, noizbait, elizate, leku edo hiri izandako populazio entitate guztiak eta auzo edo auzune gisa likukotzen diren beste zenbait sartu ditugu liburuan, ia guztiak eliza dutenak. Orotara, 182 entitate geografikoren deizioen likukotasunak eta etimologiak aurkituko ditu irakurleak liburuan. Zehazkiro, 8 koronimorenak, 89 udalerrirenak eta 85 auzorenak. Horrek esan nahi du, egun biztan entitate berezitzat sailkatzen diren hainbat bizileku kanpoan utzi ditugula. Iturrietan, gutxitan edo inoiz ez agertzea, izan da liburutik kanpo uzteko arrazoi nagusia. Alegia, argi samar egotea ez dutela tradizio luzerik populazio entitate bere gain moduan. Zer nahi gizaz, Gipuzkoan izan diren zinezko herrigune gehienak barneratu ditugulakoan gaude. Sarrera bakoitzean, izenburuaren azpian, izen ofiziala eman dugu lehenbizi. Udaletik behitiko entitateen kasuan, zein udalen barnean diren zehazten da. Segidan, dokumentazioko testigantzak eta euskal testuetako lekukotasunak jaso ditugu. Orotara, 4.500 bat idatzizko testigantza bildu ditugu. Agiri testigantzen ondotik, ebakerak datoz. Dialektologia lanetan aurkitu ditugunak batzuetan, geronei jasotakoak bakan zenbaitetan, ahotsak.eus artxibategi aberatseko grabazioetan dauzkagunak gehienetan. Orotara, 242 berri emaileri jasotako 701 ahozko lekukotza biltzen dira liburuan. Ondoren, etimologia azalpena heldu da, gero gentilizioa eta ondarrean, alakorik balego, herritarren ezizena. Obraren testua osatzen duten 407 orrialdiak argitzeko, 21 irudi barneratu ditugu. Argazkiak, 16 guztira, lagunek, lankideek eta senidek eman dizkigute. Eskuzabalak haiek. Eskerrak beraz, Amaia Gote, Asier Arrese, Xabier Eskizabel, Beasaingo Fotoetxe, Anton Jauregi, Aloña Otero, Mikel Uruzola eta Gartzea Zalduari euren erretratuak baliatzen usteagatik. Irakurleak bi mapa ere kausituko ditu. Liburuaren kanpoko eta barruko azaletan ikus daitekeena, Abraham Ortelius Flandiarrak 16. Gizaldian argitara emandako Teatrum Orbis Terrarum atlasetik hartu dugu. Zilegi bekit, irudi horren nondik norakoaz eta garrantziaz, hitz batzuk esatea.
Mapak 1884an ikusi zuen argia Estreinakoz eta agerraldi horretan zerikusi handia izan zuen urte batzuk lehenago Gerard de Jodek Speculum Orbis Terrarum atlasean plazaraturiko Gipuzkoako mapak. Gipuzkoa erakusten duen aurreneko mapa ez ezik, de Jode Orteliusena Euskal Herrialde bat bereiz marrazten duen lehenbiziko karta da. Gehiago dena, Hispaniari dagokion atala hornitzen duen irudi bakarretakoa da bi atlasetan. Zergaitik, sasoi hartan, probintzia, arrantzan zein burdigintzan eta batez ere armagintzan, punta-puntan zebilelako Europan. Orteliusen hitzak erabiliz, Gipuzkoa Marteren botika zelako. Mapagile Flandiarrak birritan aipatzen du Garibai arrasatearra bere klasean. Itxurri fidagarritako aipatu ere, eta haren lanean dagoen euskaraz eta gaztelaniaz izen bana dituzten herrien zerrenda ematen du. Laburki esan da, Garibairi zor diogu, de Jode eta Orteliusen mapen eskutik, 16. gizaldian, Gipuzkoaren eta hemengo toponimiaren karietara, Beñat Etxeparek nahi zuen bezala, euskara lurbiraren antzokian agertzea. Ez alferrik, bere historia arloko obra mardula, Anberesen argitaratu zuen 1571 urtean arrastekoak, Orteliusek eta de Jodek euren atlasak plazaratu zituzten hiri eta garai berean. Bazuen munduaren berri, Felipe Bigarrenaren kronista zezik, Gipuzkoako lehenbiziko onomastikaria ere izan zen arrasatearrak. Nire txandari buru emateko, hasteko, eskerrak guztioi gaur ona etortzeagatik. Goresmenak alaberean, Euskaltzaindiko argitalpen ataleko Jon Artzari eta onomastika batzordeko Pascual Rekalde zein Roberto González de Beñaspreri, maketazio eta zuzenketa lanetan emandako laguntzarengatik. Nola ez, nire estimua iritsarazi nahi diet, Markel Olano diputatu nagusiari eta Andres Urrutia Euskaltzain buruari idatze dituzten hitzaurrengatik, eta Gipuzkoako hizkuntza berdintasuneko zuzendaria den Garbine Mendizabali aurreragoko lanak izan arren aurkezpen saio honetara hurbiltzeko astia hartzeagatik. Eta azkenik, adeitasuna adierazi nahi diet Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Euskaltzaindiari. Bien arteko elkarlanari esker, Gipuzkoako aurreneko onomastikariari duela 450 urte gertatu zitzaion bezala, egileok ez dugulako larriki zorpetu behar izan liburua argitaratu eta banatu ahal izateko. Bat ez da batera iristen, bi bietardi. Bai, egunon, pantailan liburuaren azala jarri nahi nuen, baina zehizara zo da, bai, jarriko, bai, hor da, bai, erki. Bueno, nire hitzak pixka linguistikoagoak izango dira behar bada. Bueno, ikertzaileek maiz toponimiak eskualde bateko historia ezagutzeko duen garrantzia nabarmendu dute. Beste hizkuntza historian, historia linguistikoan sakontzeko duena. Honetan oro har toponimia nagusia deitu direna, herrien eta hirien izenak alegia garrantzi handiagokoak izaten dira. Salbuespenak izanagatik, adibidez ibaien izenak ere garrantzizkoak dira hortarako. Gipuzkoa, Bizkaia eta oro har Euskal Herriko Kantauri isurialdea erromatarrek eta besteegia ukitu gabeko eremutzat eman izan da gure artean. Eta horren erakusgarri Mitxelena Errenteriar hizkuntzalari handiaren lanak ditugu. Ni naiz arkeologoa eta ez dakit arkeologiak ze erraten edo erranen duen gero. Baina aipatu isurialdeko herrien izenak ezartzen baditugu, ikusten dugu hori ez dela hola. Badirela, hainbat zantzu, are froga, beste izan pentsarazten digutenago da. Erromatarren eragina ez dela uste zen bezain txikia izan gure artean. Delako euskalduntze berantiarra ustekariaren aurka bagaude ere. Gehien bat, latinetik atera bide diren herri izen horien itxurak euskaldunok ahotan ibili izan genituela argita garbi adierazten duelako. Alegia, astapeneko ustezko izendapen haien eta egungo formak lotzeko euskara ezinbestekoa delako. Horren mostra asko daude egun aurkezten dugun liburuan. Bestalde, toponimo honetimoa zein den iradokitzea ez da aski. Dokumentazioan agertzen diren aldaerak ere esplikatu behar dira, egokietzeizkiunak, ongi ez datuzkiunak, baztertu gabe.
ez ikusiarena egin gabe. Kasuren batean, dokumentuko aldaeraren bat alde batera utz baliteke ere arrazoi zenbaitengatik. Honek biztan da lana eskatzen du. Historian gaindi, toponimoek erakusten dituzten aldaerak jaso eta bildu behar baitira. Lan nekagarri hau gaur egun arinago zaigu hizkuntzalarioi azken urteetan anitz agiri bilduma argitara eman direlako eta hor Fuentes Documentales Medievales del País Vasco bilduma ederra dut gogoan. Orobat, ahozko erabilera zenen jakiteare ez da kalterako, beste toponimoaren azalpen etimologikoa alda dezakelako. Honen berri jakiteare errazago zaigu orain ahotsak.eus eta web moduko webguneta proiektuei esker. Euskal onomastikan aritzen garenok, ongi dakigu halako toponimoa zailo batean kokatzea, hau da, lagunak bilatzea, forma iruditsua duten beste leku izan batzuk harrapatzea, zein garrantzizkoa den. Bidaideak aurkituta ere delako toponimoa maiz ezin azal badezakegu ere. Esaterako, nik ezagit etimologiaz, larrau xuxen zer den, larrerekin lotua dagoen, laharrekin edo, baina Euskal Herrian gain debeiratzen badu ikusten dugu Nafarroan, Urraul Ibarri zena dugula, Urraul toponimo txikia dugula, Eraul deierriko herri zena, eta Basaul Amezkoako dermio. Eta orduan, bueno, horiek ikusita ba, zerbait egin liteke naiz eta gauzak oso oso garbi ez egon oraindik. Gauza hauetan aritzen garen bakigu baitare, herri zen bat esplikatu nahi dugunean, ez dugula eredu arraroetara jo behar, ez dugula gure leku izendegian aurkitzen ez dugun egituraz baliatu behar, eta egiten badugu oso songi arrazoitu eta oinarritu behar dugula. Adibidez, Mutriko herriaren izena, mutur hiri gehiko azaltzea, ba, ez da egokia, zergatik, ba, gure toponimian paralelorik ez duelako. Gainera, dokumentazio behiratzen badu, ikusten dugu, berandu arte mo zela, Mutriku eta ez Mutriku orain den bezala. Jakina, etimologia azalpenak ematen hasi baino lehen, prestalana, aurrelana egin behar da. Ez da etorri edo inspirazio kontua. Ordu asko eman behar dira gauza hauetan, normala den bezala bestalde. Horregatik zenbat eta sniper edo frankotiratzaile gutxiago izan, orduan eta hobe denendako. Neurria edo eina gordetzea, txikitzea ez da beti ikizun erraza. Adibidez, Menendez Pidal filologo espainiol entzutetsua hasiera batean, Fuenterrabia euskarazko Hondarribiaren desitxuraketa zela idatzi zuen, baina gero nonbait damutu, eta etimotako fonten rapidun eman zuen, ez da? Baina, ala izan balitz, edo horren femeninoa, fonte rapida, ez? Hortik abiatu beharko genuke. Baina, hola balitz, erdaraz beste zerbait izango genuke, eta ez gaur egunean duguna. Gainera, kontuan hartu behar da, euskaraz paraleloa baitugula, Hendaiako hondartza, hondarraiz dela, hondartza izen arruntare hor dagoela, Donostian hondarreta dugula, eta Bizkaian hondarroa, besteak beste. Eta gero, bukaerako ibia hori, ba, Behobian berean daukagu, garai batean Beho ibia zena, pausuare esaten zaio, pasatzeko tokia zelako, eta Astigarrabia eta Zaldibiare hor daude, eta beste asko. Askoz gauza gehiagore esan genitzake, metodologia kontu ez, edo toponimoen etimologiaz, baina hori guziak liburuan baitaude horretan utziko dut. Nahi duenak badu orain nora jo. Egileok, seguru gaude, ez dugula beti eta denetan asmatu. Baina liburuaren atzean esperientzia dago, lan handia, metodologia serioa eta zuhurtziare bai. Buruz jokatzen saiatu baikara. Eta hori ze behar dira, ba, funtsa duen, fundamentu duen zerbait egiteko, ez? Esperientzia, lana, metodologia egokia eta zuhurtzia. Argitu ez ditugunak edo makur esplikatu ditugunak gero bestek zuzenduko ditu. Guk izan ditugun, baina datu gehiago eta prestakuntza hobea dituen norbaitek. Eta, hori da. Ba, eskarrik asko. Egin daiteke nobena egin dute eta etorri daitezela hoi hobetuko duten beste batzuk etorkizunean, ezta? Nondik hasi badukateta. Galderarik edo balego, ba, bai, Nerea. Eskanka sartzea da nire espezialitatea kasuntan. Ez, ni jakin nahiko nuke lehen frankotiratzaileak aipatu ditu Salaberri jaunak eta hau bazkalosteetako tertulietan eta ohikoak izaten dira honen inguruko
eztabaida ni jakin nahi nuke ia halako etimologia fantastiko askorik edo uste fantastiko asko indargabetu dituzuen lan honetan eta ia gogora datorkizuen bat edo beste. Bai. Zenbait beste lan batzutan, gero egitzen bai. Ola egin dute, ez? Baina guri jutu zego etimologia fantastiko horiek ez direla eokiak, eh? Berria baldin badira, ezagitu ba mogel batek edo garibaik edo olakoren batek zerbait esan baldin badu, ba bueno, hori aintzat hartzeko da eta liburuan agertzen da. Nik ez dut orain burutan olakoi. Baina bestela, gaur egungo kontuak eta niri behintzat iruditzen zait ez dela serioa, ez? Azalpen fantasiosoa, ba, fantasiosoak tira eta beude. Gehiago ari nintzen lan prozesuaz, azken emaitzaz, baina pentsatzen dut emaitzan ez dituzula fantasiak sartu, baina beti daude Gipuzkoan ezagunak, bagu legazpira jungeagu bio lehazpiarra gerako eta legatzak hemen ez diren undik azaltzen, hori adibide bezala. Esan dizutia horrelako adibideak aurkitu dituzuen indargabetzeko edo zuzentzeko. Bueno, hola, apaltasun oztos ezan da, hau zientzia asmoa duen liburu bat da, ez da? Orduan, bueno, ba, zientzia askotan aspergarri xamarra izaten da, eta gu ba, zientzian aritzen garenok, ba, neko persona aspergarriak edo izaten gara, ez da? Orduan horrela, esateko, ba, sekulako aurkikuntzak edo, bizakite, ba, ba ez, ba, nik uste dut aurkikuntza txiki askok egiten dutela, osatzen dutela, ba, lan honen ekarpena, ez dakit, ba, Goierri tarrak izanik, ba, ez dakit, ba, norbaitek pensa dezake, ba, ez dakit, ba, esate baterako, ba, itxasondo, ez da, hori itxasoaren ondoan otea zegoen, ez, baina, bueno, ez dakit, esate baterako, ba, arreta pixka bat opa diona, ba, seikion kontuatuko da, ba, ez ez, ez, ba, hori fitonimo baten zera dala, ez, ba, landari zen batetik, atorren zerbait edala, ez da, baina berriro esango dut, gauza hoetan serio antxean edo aritzen garen ontzat, bueno, ba, horiek lehendik ere, ba, ba genizkizkin kontuak dira, ez da. Barkatu ez nuen zuen seriotasuna zelantzan jartzen inundik ere, hain zuzen ere zuen seriotasuna, zuen seriotasunera jotzen nuen, serioak ez diren horiek indargabetzeko orduan, ia zerbait bai, nola jokatu duzuen. Bai, eta gero leheno Patxi Maixuak, bueno, aipatu ditu ez, ba, lehen garai bateko bazakite, bazakit, ba, Mogel edo Larramendi bera edo, bueno, claro, hauek, hauen lana, garaian garaiko lana da. Esan nuke, gaur egundik, haiek esaten zituztenak, bazakit, iruditu dakizkiguke, bazakit, ez. Batzuetan, ba, aldrebeskeriak. Bueno, aintzat hartu behar da baita ere, zergatik, zertarako, zer testu ingurutan esaten zituztenak, ez da. Orduan, bueno, pues, garaian garaikoa, eta bueno, gaur egun, 21. gizaldiaren hasieran, ba, hau da guk. Nola nahi ere, horiek ez daude hemen. Bueno, fantastikoak ez daude hemen. Aipatzen ditugu, bai, aipatu edo bildu, ba, bildu, ez? Zain luke, biltzen ditugu, ez? Patxik aipatu du, ez? Ba, Menendez Pidal bat, ez? Bueno, zakit. Bueno. Behar badala Larramendi izale delako galdera egin. Era bat. Bai, bai. Horrezea txik izan dute. Bai, eta bueno, ba, Garibai berak ere, bueno, ba, esan zituen gauza batzuk, batzuk asmatu zituen da bestiak ez. Baina kontutan hartu behar dugu, 16. gizaldian aritzen hizkuntzalari bat zela, bueno, zeintzen bere testu ingurua. Nahi baduzu beste adibide bat hori lehengo egunekoa da, ez da aspaldikoa, ba, Gabiri adibidez, azaltze gordoan batek idatzi zuen, ba, Gabe eta Iria zela, Burbil, Villafranca daulako, eta orduan, bueno, ba, zergarrik ordaindu behar zutelako. Baina horrek Gabe Iria, horrek ez du inolako paraleloi gurean, eta kanpoan ere ez dakit, baduen, mundua handia da, baina bai, gurean behintzat Gabe Iria, tankera horretako toponimorik ez dago, orduan hortik hasita. Hor, importantea da esan bezala, ba, esperientzia eramaten zaitu gauza batzuk ikustera, onartzera, eta arbuiatzera, ez da, baditugulako gure toponimian eredu batzuk. Eta zailena da, hori, eredu horietatik zuhurtzia eta buru pixka batekin ateratzen saiatzea. Bestela, olako handikeriak edo zeak esatea erreza da. Bueno, beste bat, aipatuko izupa, ez dakit, ba, hori abera, ez da, bueno, nik ez dakit, galdeketa bat egingo bagenu, ez, ba, inkestak, ez, gaur egun oso moda, ondoen inkestak egingo bagen itxu, eta Euskaldun korriente galdetuko bagenik, bueno, hori nondik ote dator, ez da, bueno, ba, askok, ba, ez dakit, ez,
como toponimo bat edo kolorearekin loturiko zerbait ote dan, ba, pentsatuko lukete. Hortan, bueno, maixo eta izinderia zezik, patxio nik ustean dut, momentu honetan gauz horietan egin dakin persona dela, eta bueno, ba, garbi edo ematen du, ba, bueno, ba, deantro toponimo bat dela, ez da, nola baitere, ba, persona izen bat oinarrian duen, ba, antzinateko, ba, izen bat edo ote dan, ez da, ondori naiz, patxi. Bueno, horrelakoak, ba, aurkituko dituzue, eh? Eta, bueno, ezakit, gehiago ere badira, eh? Baina, pare bat edo aipatzeagatik, ba, horia bera, izan daiteke, horia eta horio, eh? Biak. Hemen dago mogel, mogel ipatu dut. No. Besterik? Eskarrik asko Nerea, galderagatik.